gatazka gori horian dagoen momentuetan, nik uste dut bakoitzak lerratze politiko oso garbi bat egiten duela, eta ziurrenik horrek askotan eramaten zaitu, adibidez, bueno, zure inguruan daudenen sufrimendua ikustea, eta ziurrenik beste aldean dagoen sufrimendua ez ikustearena. Eta batera esango diogu, gatazkaren ondorioz, maite zuen pertsona bat galdu duenari, edo 18 urtez kartzelan egon. Nera berean ere, nik uste dut denok ostiente garela, Gipuzkoa baten, eta zenbait tokitan, bueno, espero denuena baino zertxo baite gutxiago jaso dugula, eta horrek nolabait, nik uste dut osnarketa eskatzen. Hauteskundea konbokatzen zituela horrengo legislaturan herri galdeketa egiteko, eta horrengo legislaturan etzan herri galdeketarik eginez. Eta urte batzu beranduago, Juan Jose Ibarretxe dagoen tokian, eta Euzko Alderdi Jeltzalearen zuzendaritzan dagoena. Nik uste dut, momentu batean, zintzoki apostu bat egin zuen pertsona bat izan zela, eta nolabait, maila batean, estatuarekin, gore mailako konfrontazio bat lortu. Aukera izan nuen, bere lagun bat egitu zelako, eta ondoan nengoen ez izateko aukera izan nuen, eta berak esan zian oso baikorra zegoela, eta nolabait herri honetan ja berak espreski horrela aipatzen zuen independentziaren aldeko bidea irekita dagoela eta konbentzitua zegoela aruntza egin duela zela. Zu bezalako tresna batek suposatzen duela, hain zuzen ere, herritarrak, beraiek, persona konkretuak bihurtzea, hain zuzen ere, mezularia.